Gipuzkoa Euskal Herriko 7 herrietako bat da. Euskal Herrietako ipar erdialdean dago. Mugakide ditu Lapurdi, ipar ekialdean Nafarroa, hego ekialdean Araba, hego mendebalean Bizkaia, ipar mendebalean Bizkaiako Goikoa iparraldean dago. Gipuzkoa 1909 kilometroki karratu ditu. 782.087 biztanleki eta horiek laurdena 197 hiriburu donostikoki dira. Gipuzkoki 77 mendi ditu. Altuena Isuri da. 1,528 kilometro. Eta hiriburukoak Urgul, Igeldo, Ulia dira. Gipuzkoak 4 ibai ditu. Urumea, Oria, Urola eta Deba dira. Gipuzkoak beste herrialdeekin alderatuta, Gipuzkoako ibaiek beste herrialdeekin alderatuta, ibilbide labur eta hidrologiko txikia dute. Klima. Gipuzkoak klima ozeanikoa du. Hau da, ura, uda eta negu epela. Euri ugaria da, batez ere udazken eta negu hasieran. Neguan 8,1 gradu eta udan 18,2 gradu egiten ditu gutxi gorabehera. Donostiatik Pagogan mendira. Donostiatik Pagogan mendira 101 kilometro daude, eta kotxez 113 kilometro tardatzen dira. Pagogan mendira iristeko Orio, Zarautz, Deba, Elgoibar, Soraluze, Osintxu, Bergara, Arrasate, Aretxabaleta, Eskorian, Zalintz, Gatza, Galdarrabea, Urrunaga, Txabarri, Mila, Mendiguren, Arangiz, Arriaga Pasa eta Gasteizera iristen gara. Gasteizen Pagogan mendia dago, eta 1029 metro ditu. Eta hango altuena da. Ibilbidearen erdian Aretxabaletan gelditzea ondo egongo litzateke. Eta hango Basabe eta Bernaberri, Mirarte Garai edo Irusta eta jatetxeetan gelditu zaitezke. Hamaiketako betea edo bazkaltzea.